Lagunak dira Aitor eta Sumai. Bihar eztei batera gomi dira, eta oraino ez dituzte jantziak hautatu. Bezpera da, arrasadeko 6ak eta jantzi dendara sartu berriak dira. Aitor hasita, launa kopla, kopla dira. Ispilu aurrean lerden, gira gubiak bederen, Sumai laguna baldakizu kravata nola lotzen den. Emango dizut eskua, korbata ongi lotua, baina hori hau aitatz hautatzea Aitor ez da gauza diskretua. Ikusi zaitut horrela duzu itxura itzera, originala izan zaitezta hauta ezazu ubela. Koloreak nahastea, ez izaitea tristea, baina bazparenik nahiago dut diskretua izaitea. Ni diskretua ez uste, eroaldiaren truke, ni biharren naiz ezkontzen baina gona bat jantzi nahi nuke. Haze ideia polita, zu gonarekin jantzita, nahi baduzu emaztena edota bertzenak hilta. Hau da aukera askea, honetan dabil gaztea, horrela bihar izan gintezke senarra eta emaztea. Ondela ez dut usteko, baina zerbait hautatzeko, izan dadila urtean behin baino gehiago janzteko.